izango gara. Partida divertigarri izango delakoan zion Sito Alonsok, eta ez dakit divertigarria izango ote den, baina bai lehiakorra izan ere Santiagoko taldea beti ere neurri ematen du, eta orain urrena hemen bertan irabazle irten zen. Josean, eguerdion? Eguerdion, bai. Bueno, alaitasunez jokatzen du gainaz Montxo Fernandezen taldeak, disiplina handiz, eta badirudi, gaur ere aukera izango degula, hiruko marra sarritan bizitatzeko, eta, bueno, espero dezagun, disfrutatzea eta partida bat ikustea. Bilbao Basket 8 garaipenekin eta Santiagoko taldea berriz bi gutxiago ditu, 6 baina borroka horretan sartuta dago, eta orain bai, orain Montxo Fernandezekin hitz egiteko moduan da gure lankidea. Alaxe da bai, entratzaile galiziarra dugu gure alboan. Buenos días, señor Fernández. Buenos días. Bueno, Bilbao una plaza siempre complicada, ¿verdad? Sí, muy difícil, ¿no? Solo hay que ver pues cómo cayó derrotado aquí el Real Madrid hace apenas unos días, ¿no? Una pista muy difícil, con mucho calor, con un equipo que está jugando francamente bien, un reto difícil. Se puede decir que es uno de los equipos revelación de esta temporada. ¿Qué destacarías del conjunto de Sito Alonso? Bueno, pues yo creo que mantiene un bloque de veteranos que tantos éxitos ha dado Bilbao, ¿no? Donde Mumbrú, Raúl, Herbel, Germán, ahí están, ¿no? Como gente importante que conoce muy bien la liga, y creo que todas las incorporaciones están haciéndolo francamente bien, ¿no? Kino Colón, Todorovic, Anjusic, son jóvenes pero con experiencia en esta liga o en otras ligas de primer nivel. Por lo tanto, entre eso y el buen hacer de Sito, a mí no me extraña que estén donde están. Vale, muchísimas gracias y buena suerte para el partido de hoy. Entzun duzue Montxo Fernández, goraipatu du taldearen Bilbao Basketen bizkarrezurra eta veteranoen lana. Loreak beraz Bilbao Basketi baita Sito Alonso berari ere Montxo Fernandezek esan duen moduan, eta hortxe ikusten ari zeten gizona, Latavius Williams, guztion ahotan, izan ere aste honetan berak egiaztatu duen justu ere, bi partida jokatu eta badoala Turkiako ligara, eskaintza hobea duelako eta gainera bermea, baina Erne, oraindik ez da hori eraba gauzatuta, eta litekena da azken orduan zustekoa ere egotea. Dairis bertans berriz ez dago jokatzeko. Josean, Latavius aipatu dut, Lataviusekin esan duguna, berez, azken bi partia jokatuko ditu gaurkoa eta etzikoa, baina litekena da azken momentuan atzera egitea, eta hori gaintzat hartu behar da. Hortan ari da saiatzen, Bilbao Basket, eta, bueno, ikusita gainaz nolako jokalari puzka den, nik uste zentzudun ari la jokatzen hortan, kluba. Baina, bueno, diru kontuak alakoak izaten dira, eta ez dakigu ze gertatuko den, eskaintza nahiko zuzena eta ona dauka momentu enten Latavius Williamsek, eta, bueno, esperoan, itxaren bertatu ea ze gertatzen den. Diru kontuak eta kontratuetan idatzita dauden klausulak ere bai. Noski baietz, badirudi kontratuan ere idatzita dagoela, aukera beak etetuko du, Galiziak azken baten, eta hartara hori begira, lanean ipinita dagoeneko Obradoiro. Bai, oso entrenatzaile berezia da, bueno, taldeare bitxia, lehi asko gustatzen zait, nola zuzentzen duen bere taldea, eta, bueno, aproposa iruditzen zait, berriz ere, berritzea bere kontratua urtebete gehiago, eta horrek emango dio aukera, talde oso zuzena, fitxaketak ere oso onak eta interesgarriak egiten dituen taldea da, eta gaur aukera izango dugu, horrelako talde bat ikusten. 6 garaipen ditu, 5 etxean lortu eta beste bat kanpoan badalonan irabazi baizuen, gatozen orain Bilbao Basketen aurkezpenera, eta aurkezpen horren aurretik, beti bezala hemen bideoa pantai erraldoi honetan, jendea auspotu, taldea animatu eta azken baten giro ona lortu dadin. Honekin utziko zaituztegu momentuz. Eta jakina, gauden urte sasoi honetan, saskibolo ikusteko gogoarekin eta laitasunez, nola baita esatearren, armaia nola dauden ikusi besterik ez dago. Bai, badirudi, berrez ere berreskuratu egin dutela, konfiantza taldearekin, pozik, gaur ere armaia beteta ikusteko aukera izango dugu, eta saskibaloion batekin disfrutatzeko dugu. Aurkezpenaren garaia Bilbao Basketen gainean, genion bezala gaur eta Dairis bertan zestago jokatzeko, Sito Alonso gainera ez du arrisko handirik hartu naiz, bitan dagoeneko lesionatu da, eta hirugarren aldiz lesionatzea giharreko lesioi daukaten ondoriorekin, elitzateke hona izango. Ez, beak ere epatu zuen, zerbait aldatu beharko zutela, eta, bueno, badirudi egoten bada, bere denbora osatuko dela, badakigu zenbateko garrantzia daukan jokalari honek taldean barruan, eta, bueno, oaindikan etorkizunean eta epe laburrean partia oso onak izango dira, eta ikusita nolako baliabide ditu Sito Alonso, nik uste nahiko aukera izango dela gaur ere aurrera atertzeko bertan zigabe. Josean, Bilbao Basketek 8 garaipen ditu.
kopan esartzeko 9 agian ez dira nahiko izango 10 behar dira, baina ikusita ze gertatzen ari den azkeneko txampa honetan, gaurko partida hone daukan garrantzia esan beharrik ez dago, ez? 9 garaipen horrek Bilbao Basket kopan ipini dezake. Ados nago zurekin. Badirudi 9 garaipen ez direla izango nahikoa, ez? Zazpitaldi bakarrik daukatelako aukera ez hartzeko, Kanaria Handia sartuta izango delako antolatzaileen moduan, baino ikusita ze gertatu zen atzo, Donostian, Valentzia galdu zulako eta GBSek irabazi. Eta Murtzia galdu, nik uste dut aukerak badauzkala agian ere 9 garaipenekin. Espero dezagun. Atzoko emaitza ikusten ari gara, eta atzoko emaitza horietan bi eustakabe daude. Batetik Valentzia eta Murtzia galdu izanak, horrek ematen dione aukerarekin bai Bilbao Basketi eta behar bada ere Baskoniari ere. GBSren garaipena, berehala ikusiko ditu partio horren irudiak, baina sekulako Valentzia lortu zuten, taldea nola dagoen ikusita. Bilbao Basket eta Obradoiro orain arte hemen 4 aldiz neurtu dituzte indarrak, lehendabiziko irura Bilbao Basketek irabazituen, iaz denboraliko azkeneko partida zen, dena salduta zegoen nolabait esatearren, eta orduntxe lortu zuen Santiagoko taldeak hemen eskuratu duen garaipen bakarra. Gaur egun talde lehiakorragoa da, beti izan dela ere. Bai, beti izan da, fitxaketak oso interesgarria, baina ikusita nola iristen diren ikuste dut gaur Bilbao Basketek aukera izango duela ia finkatzeko, ez, sailkapena koparako. 3. eta 4. defentsa honenak aurrez aurre. Eta genion bezala, atzo ustekabea Donostian izan genuen, Juan de la Vega inor gutxik espero zuen Valentzia bertan galtzai irtengo zenik, GBS nola zegoen partidatarian ikusita. Bai, batez ere kontuan hartuta bajak bazituela Gipuzkoa Basketek, Mikel Motosena eta Jordi Grimaurena, baina bikain ekin zion partidari Jaume Ponsarroren taldeak, David Doblas erraldo izan genuen lehenengo zatian, gero bigarren zatian noski baja horiek pariatu zituen talde Gipuzkoarrak, eta Valentziak handi batean lortu zuen partidan sartzea, 8 puntuko aldeare lortu zuen 2. laurdenean, baina pixkanaka lan eskarga eginda, Gipuzkoa Basket partida berdintzea lortu egin zuen, Gipuzkoa Basketek, eta azkeneko minutuetara eskutikan heldu ziren bi taldeak, hortxe puntu bateko aldea lortu zuen Valentziak Dubljavicen jaurtiketa libre bati esker, eta zeinek eta Jared Jordanek ordurarte jaurtiketa bakarra saiatu zuen estatu batuarrak, baina 3koa jaurti zuen, sartu ere bai, eta azkeneko jokaldian Lutsicek 3koa utxa egin zuen, beraz, 4. garaipenak Gipuzkoa Basketentzat, 4ak etxan lorturikoak, eta ezbairik gabe, zapore honarekin amaitu dute denboraldia ilunben Donostiarrek. Dudari gabe, esaten ari zen, eta Doblas egindako partiare goraipatu behar, ze jan egin zituen, aurren izan zituen bi aurkariak. 19 puntu, 22 puntuko balorazioa. Hori atzo, gaur, lehenik eta behin orain eguerdian, bi partida jokatuko dira, bate Badalonan Joventut eta Iberostar Teneriferen artean, bestalde hemen Laizter hasiko da Bilbao Basket eta Obradoiroren arteko norgehiagoka, arratsaldean Laboral Kutxa Baskoniak aldaketekin Sevilla hartuko du, eta arratsaldean ere urteroko klasiko hori ere etorriko zaigu. Esan bezugari sortzen duen partia, baina hori arratsaldean izango da. Heldu dizaiogun hori orain eguardian izango den partida honi, Luz, Pumpla, Korbatxo, Kleber eta Triguero. Santiagoko jokalariak ez ditugu aipatu eta hoien artean duderik gabe, Izarba balin bago hori Korbatxo da. Bai, lanak ematen dituen jokalaria. 3ko marra askotan bizitatzen du, ez? Bai, zenbat aldiz jaurti duen dagoeneko aurten, 103 bider. Beste inor baino gehiago. Partido eroia 9 egiten ditu, ez? Bea bakarrik eta, askotan saiatzen da, ez? Hasieratik gainaz 3ko marra hori bilatzen. Hori Obradoiroren gainean, Bilbao Basketen bostekoan, beti bezala bostekoan sartuta zegoen gaur arte Kolon, eta gaur nobedadea hori da, Juan. Hain zuzen ere, Marko Todorovic badago bostekoan, baina Raúl Lópezekin hasiko du lana Sito Alonso. Bai, eta ahi esan are deigarriagoa egiten zaitz, berarekin hitz egin aurretik Kino Kolom hartu du Sito Alonsok, eta minutu luze batez berarekin berbetan egonda. Bazirudien, alako noski azalpen batzuk eman ez izkiola, partia hasierari begira, baina zuztan harrapatu gaitu guzti hori, Raúl López izango da antolatzaile, hasierako bosteko antolatzailea. Baiz, partidu batean biekin hasi zuen, gaur berriz Raúl Lópezekin estreinekoz. Eta lehenengo jabetza Santiago taldeak izango du. Hortxe da Freire, Brasildarra, denboraldi hasiera emin hartuta, baina sartu denetik talde honetan sendotasuna ekarri dio. Eta divertigarria, joaten zaigun norgehiagoka beti ere Bilbao Basketen mesedetan Sito Alonsok esan duen moduan. Prumplaren sarrera hortan urratsak, irterako urratsak egin ditu, eta beraz,
lehenengo jabetza izango durain Bilbao Baskete markagailuan punturik ez dago gaunean. Badirudi taktikoki bi gauza ipatzeko badaudela, ez egia da. Raúl López ikustea kantxan gainean momentu honetan bostekoan azpimarratzekoa dela, baina agian taktikoki nahiko du jokatu, ez gero Pepe Pozas Kolonekin parekatzeko. Kanpotik Herbel, irukoa zen, bingo Herbelek, lehendabiziko 3 puntuak Bilbao Basketen Patrikara. Gero bertan ez dago eta Dejan Todorovic Alberto Korbatxo zaintzeko, ez gaur neiko lana izango du. Aproposena, ze luzea da, Dejan Todorovic eta gaztetasun horrek ere emango dio auspoa dudarik gabe Korbatxo ez du hartzeko. Korbatxoren falta erasoan. Ez Triguerorena, Edo Triguerorena, bai. Ze jokaldi hau sarritan egiten du Obradoirok, alegia blokeo eta jarraipenekin, eta horrek ustekabe da, baina gehiago sortzen dio aurkariaren defentsari, baina hemen bloke hori mugitu egin du eta nola gainera Triguerok. Sistema asko jokatzen dituzte gainaz Korbatxo aurkitzeko eta blokeo zuzena jokatu ondoren, ez? 2-3 blokeo jasotzen ditu jarraian Korbatxok, 3 aurkitzeko. Hordako itxatxita Raúl López, zerrebote hartu nahi zuen Mumbruk eta Mumbruk eta Arbelen artean lortu dute kontrol hori. Raúl, aurrean Freire dauka, presari gabe, 7 segundoko jabetza, barrura jokatu nahi zuen Raúl Lópezek Herbelek kanpora egin behar ze Tragerok ondo zainduta zeukan Mumbruk eta hasieretan horrelako portzentajeekin 3tik 2 sartu ditu dagoeneko Bilbao Basketek. Markagailuan 6 eta huts eta lasaitasun puntu bat emango dio hasiera honek, beti ere Obradoirok partidak ondo hasten ez dituela kontutan hartuta, Gaur ere badirudi asko hobeto hasi duela Bilbao Basketek, ez? Oso zuzen defentsan eta zailtasunak ditu ondo jokatzeko bere sistemako. Ze handia da Juanjo Triguero, Gandiakoak gelditzeko arazoa Franco zituen hor, pixuz kilo gehiago ditulako Todorovicekin alderatuta eta horrek eman dio, hain zuzen ere, lehendabiziko saskirak eta lortzeko parada Gandiakoari. 6 eta 2, erasoan berriz ere Bilbao Basket, Mumbruk, kanpora Raúl agintzen ari da, Todorovicek adierazi dio jokaldia, hortzen nahi zuen baloia ipini, jaso du, kanpora zabaldu baina Pumpralekin kontuze baloi asko hasten ditu eta horrela bukatu. Lapurretan egin eta ondoren birrintzea dator. Ondo zaindu du, hor paseko marra, ez? Eta pasea ere ez da hainbestekoa. Nahiko zaila izaten da, ez? Diagonal hori ondo jokatzeko eta hor erne ikusi dugu Txekiarra. Txekiarra sendotuta dago, Santiagon. Montxo Fernandez bezala kontenatzaia gustoko du. Tantxe, bere honen ematen ari da, 6 eta 4 markagailuan. Beste Todorovic, Dejan, bakarri libratuta dago Herbel, labur. Errebotea Mumbruk harrapatu du, ondo egin du hor, keinuarekin bikaina jokaldia, kapitainak txaloak merezi. Uste gabean, harrapatu du, ez? Bazirudien lasaitasuna nahi zula bilatu eta gero erritmo aldaketak egin ondoren errebersoarekin ze ondo egin dituen ondoko marra hori. Laugoitik beltzezko gizonak, erasoan Korbatxo, kanpora irten da Pumpla, antolatzailea noiz irtengo den zain, horrez zeukan beste irtenbiderik falta behartzea baino eta Mumbruk orain ustekaben harrapatu du. Hor ere etzegolako sistemarik entezerrez, baina burua makurtu du eta epaiek hartu duten erabakia da. Eta Txekiarraren Pavel Pumplaren doaiak aipatu dituzue, bera da iaztik talde honetan geratzen diren 3 jokalarietako bat, besteak Rafa Luz eta Korbatxo dira. Ondok eta ernibili da, Kleberre baloia galdu, Kleberre pitxapel jarraian, bigarren ez da egin lehoezko izan den, ze lurrera jodu Herbelek, Todorovic eta Kleber eta mutil gazte honen aurrean, Alemaniar honen aurrean, aurreko baten ere lorea bota genituen eta uste dut sekulako fitxaketa egin duela Montxo Fernandezek edo hobe esan da bere arduradun teknikoa, Jose Luis Mateok. Oso jokalari interesgarria iruditzen zait, ez? Erakusten ari da gainaz ze ondo egokitu den, ez? Endesa ligara. Eta 3 jokalari altuak. Denbora aurrea doa, hartara etorri da jaurtiketa hori. Denboraz kanpo, 8 eta 4 markagailuan. Lehendabiziko 2 hirukoiek eman diote lasaitasun puntu bate Bilbao Basketi, baina genion bezala Obradoiro talde desorosoa da. Eta orain ez dago kontrolik, Normalean beti egoten da sartuta partidan, ez? Buru belarri oso disiplinatuak izaten dira, ez? Montxo Fernandez taldeak eta badirudi aurten ere horrelako taldea osatu duela. Jarraipenaren zai zegoen Luz Freire, Korbatxo irten behar izan du, ze hori irteten ez denean, hark hartzen du ardura guztia, Mallorcakoa gelditu, nahiko lana dauka Jaian Todorovicek, ondo behartu jaurtik eta labur hori eta Triguero oragertu da, Borro Kalatza, Pumpla, honek kanpora irten behar du,
3 metrotik jaurti, ez zukan inor gainean, eta orain adimetsu jokatu du txekiarrak 8 eta 6, defentsako errebotean erneago ibili behar du Bilbao Basketek, garbi dago. Bai, nik ondo kargatzen du erasoko errebotea, eta 3 jokalari altu baditu, ez? Hor, bai Miller, bai Triguero eta bai Kleber, 2 metro eta 10 zentimetro inguru hortan mugitzen dira, eta horrek aukera ematen dio, ez? Hirugarren aldiz Herbel, 3tik 2 sartu ditu honen bestez Axel Herbelek. Eta ia esan, 3ak libratuta jaurti beharrekoak ziren. Bai, eskomutur fina dauka, ez? Eta geota hobeagoa ikusten dugu, ez? Bere porcentaia eta aukerak izango ditu, baina gustokoa du Sito Alonso korrelako jokoa. Dagoneko 3-3ko sartu ditu Bilboko taldeak, aleginetan Kliber, Alemaniarra zabaltzen den horietakoa da. 11 eta 6, Raul López. Mumbrú. Todorovicen jarraipenaren zain zegoen hor, eta hori garbi ikusten ez denean, ze ondo batera eta bestera. Libre dagoenaren bila ari dira momentuz bilbotarrak, lastima gero, ze Mumbrú normalean hori sartzen duen aukera izaten du. Errebotea zaindu du nola nahi ere Marko Todorovicek. 5 puntu goitik, Alonsorenak, Herbel, oso ondo, bikain. Ederra baitik. Autorea jokalde, Eta lasai eta patxadaz, Aukera horrena bilatzen, aurkitu arte. Oso irekia dauka momentu honetan, ez? Bere taldea Sito Alonsok, eta horrek asko irekitzen du Santiagokoren defentsa. Izten delako asko. Bai, eta aukera ematen dio, ez? Jaurtik eta honak bilatzeko. Eta Korbatxo, momentuz, bere honetik atera eta dauka Deian Todorovicek, Momentuz Korbatxo indar gabetuta dauka Deian Todorovicek, eta orain aldaketa Raul López kendu eta Kino Kolon sartzeko pres, Juan. Bai, 6 minutu jokatu ditu Pikekoak, bere zaleen txaloak jaso eta entrenatzaileak ere Sito Alonsok zoriondu egin du Raul López, oraintxe kantzan Kino Kolon, agian azkeneko jardunaldietan jokalaririk sasoikoena beltzezko gizonen artean. Bueno, ez du gehiegi behartuko gure lankidea, ze ikusten dut urratuta duzula apurtxoa. Estarria. Lasai hartu gaur, Juan. Euralde honekin bakitzu zer dagoen. Bueno, dudari gabe. Ale egin duko gea, lasai horregatik. 13 eta 6 markagailuan berriro baloia eman, eta honeko bi edo 3 dira, ez? Bai, 4 baloi galdu ditu Bilbao Basketek, hala ere, nahiko ondo ari da bere defentsa lantzen, eta, zaitasun izugarriak ikusten zaizkio, momentu honetan, ez? Obradoiro hori. Mumbrú eseri eta Andusic ipinu durain Pumpralen gainean Sito Alonsok, Freire, blokeoa ze baliatu da aurre egiteko, ez da iritsi gerora Kliber, errebotea ondo itxi du Marko Todorovicek. Deian. Falta Luz Freirena da. Eta konturatzen bazara, Montxo Fernandezi begira eta begira ari dira Santiagoko taldeko 5 joklariak kantxan direla, Hor garbi dago zenek agintzen duen eta zein den argia talde honetan, entrenatzailea bera. Eta entrenatzailea honengatik etorri den justu ere Santiagoko taldera, aipatu duen bezala Kleber. Bazituen Euroligan hainbat talde jokatzeko aukera, baina minutuak nahi zituen. Kolon, Freire gandituta, hor jarraipenean gelditu eginda Marko Todorovic eta ez zegoen paserik. Baina hala ere Juanjo Triguero oso luzea da, Bai, jokalari altua da, ez? Eta, hor oso ondo baliatzen ditu bere zentimetroa, 2 metro eta 8 zentimetro, eta borroka gogorra daukate. Hoxean, alderatu bere pesoak Markoren pesoekin, Luze xamarra dira, Gandiakorenak. Herbel, ara beste bat. Hau labur, lautik 2 hartu ditu eta falta Todorovicek erasoa Markok. Eta Martin Bertranek ez da izatik hartu duen. Bai, Todorovicek onartu du, ez? Berehala. Bulta izan dela. Ragi, Herbelen ordez. Herbelek izan dituen baloiak harrapatzen da ditu Ragi gorain. Marka jarri du Herbelek, ja bizartuta. Dagoeneko 7 3ko egin ditu, ez? 3 sartzeko Bilbao Basketek, eta, aukera bakarra izan du jaurtik eta bat bilatzeko Obradoiro gorain arte. Huatxinski kantxan da. Korbatxo,
sistema lantzen ari dira, lortu dute Triguero hori baloia ematea eta Triguero horre ari da min egiten, normalean bai, laugarren puntua sartu taula azpitik Juanjo Triguero eta Utxartea Sito Alonsok markagailuan 13-8 emaitza dugunean. Lehendabiziko 7 minutoetan partiduak hartu den itxura ikusita, Bilbao Basketek partidua erabakitzeko, agian estadistika ona lortzen baldin badu kanpoko jaurtiketekin izan daiteke. Gainetikoan uste dut arazopa baina gehiago ipini diezaiokela Obradoirok, ze partidua moteldoa eta landua esango dukenik. Bai, baina hala jarraitzen badu Bilbao Basketek defensa ona egiten eta, bueno, erasoan asko hobeto ikusten ari gara orain arte, ez? Talde beltza, nik uste dut aukerak izango dituela, ez? Lasaientxean emateko partida, baina oraindik goizoki da. Deian, Watxinskiren aurka, barruraino sartu da, baina bukatzea falta izan du hor, Kleberrek errebote hartu, Lutz, Freirek gelitu behar duz eta aldikideak falta ditu erasora gitzeko. Korbatxo, orain Kolon du bere aurrean. Deian aldiz, Watxinski hartzen ari da, hortxe dira biak alabiak. Orpo-zorpo eta Watxinskirenak balio du. Poloniarra isil-isila da, baina Poloniarra liga honetan zer esana ematen ari da aldika. Bai, batez beste 10 puntu txartzen ditu eta minutu kopurun bat jokatzen du, ez? Nik uste fitxaketak oso bereziak egiten dituela talde honek eta oso interesgarriak gainat, ez? Ez bakarrik estatu batu horrekin, baizik Europan zehar ere aurkitzen ditulako jokalari oso honak. 9 jokalari berri. Bai. Asko dira. Eta Sito Alonsok berak aipatu zuen, ez? Agian oraindik ere egiteke dagoen taldea dela, bere honenak emateke dagoen taldea Obradoiro, iaia talde gehienak bezala. Baina egia esan, zenbakiei begiratzen badiegu, etxetik kanpoko partida bakarra Badalonen irabazitzuen 3. jardunaldian, ordutik aurrera ez du beste partidarik irabazi etxetik kanpo hori bai, Fontes Osar bere pabioian nahiko sendo ari da. Bai. Partidu bakarra galdu edo itxean. 15-11 markagailuan, bostekoa erabate aldatu du dauneko Sito Alonso, Andusic saiatu da, iritsi da bai, baina iritsiko ez dena Kolon da. Txaloak Andusic'i aleginagatik. Marko Todorovic da bostekoan jarraitzen duen bakarra, baina premia duelako Sito Alonsok. Eta ez dakit, Latavius Williams oraindik ez du kantxan ipini, eta horrek zehozer esan nahi duen ikusten espalin badugu Latavius Williams, baina behartuta egongo da Sito jartzera. Auskalo, hala ere. Kleber, Korbatxo. Eta lo hartu dute Galiziarre. Defentsa aldaketa bai, ondo egin ditu ajusteak esaten den bezala Bilbao Basketek eta lo hartu du honen bestez Montxo Fernandezen taldeak. Berriz ere oso ondo ari da defenditzen kanpoko marra hori, ez? Ezin aurkitu, Korbatxoren eskuak ondo zainduta, Todorovicekin, beste aldean ikusten ari gara gaina Andusic Watxinskirekin eta kanpoko marra hori iker, ez? Zaintzen du orain arte Bilbao Basketek. Bragi! Azkarra, baloia etzen erroisa ze oso behian jaso du, baina jaso ala, riflea prestatu du nola gainera. Azkar asko. 3 marratik Bilbao Basketek. Hortikan ari da partiduan aldeak lortzen Bilbao Basket. Eta ez da Endesa Ligan 3 gehien sartzen duen taldea eta zehaztasun handiarekin, baina tira, joklaria proposak baditu horretarako. 18-11, jabetza berriz, beltzezko gizonek izango dute. Poza sartu denetik, nunbait Obradoiroren jarioa agortu inda, Antolatzaile aldatu denetik Montxo Fernandezek. Kolon. Ondo zabaldu Andosic'i, honek ere nahi du festa horretara gehitu, baina premiarik ez dugan egin duen egiteko beharra da, Bueno, Sitok txaloak, eman dizkio, taren ere berritxein ditu txaloiek. Antza bakaritzegoen eta jaurtitzeko, jaurti egin du naiz eta oso kaskarra izan denen jaurtiketak. Eta jaurtiketak zergatik, ez dugu erabat esan, baina asko izten den taldea da defentsan Obradoiro eta hartara aurkariari, kasultan Bilbao Basketi, kanpotik jaurtitzeko aukera, baina gehiago ematen dio. Bai, jokalari handiak ditu hor barrukaldean, pintura gune hori ondo zaintzeko, barnekaldiak ere bai, hor txapelak eta zarteko, eta agian horregatik izten nahi beste Obradoiro defensa. Epaiek zuzendu egin dute, hasieran hartu duten erabakia, ze Kleberre dikutu du baloi hori, antza. Eta ez Bragi, eta beraz, baloia Sito Alonsoren taldearen zada, eta Latavius Williamsen azken partida izan daiteke, dagoeneko kantxan da
Estatu Batuarra, Marko Todorovicen ordez. Ragi. Kolom. Williamsen jarraipen ona da. Bikaina bai. Harrapatu balu errebotea jaso bai. Kanpoan zaidago Andiusic. Sartzea erabaki du eta falta berehala onartu du Pozasek. Lastima geroz jokaldia ere politia eta ona zen, Bai, Utsune galanta gelditu da hor, Saskiaren azpian, azken momentuan inguratuta ikusi du bere burua, Hor etorri zaiolako punteak eta egitea, definitzailea. Baina gero, bueno, gutxienez errebotea lortu du. Andiusic atzera, Williamsi. Kolonen bila, ez dago baloirik, beraz Andiusic etorri da, laguntzera. Eta falta argia orain. Millerrek ez, Wasinskik baizik. Esoa luzatu bai du poloniarrak aurrez. Ez daukate otxura, hain zabalik defenditzeko eta nabaritzen zaio, laguntzak oso urrutik gelditzen zaizkio Obradoiro hori eta aukera izugarria dauka, barnekaldea bilatzeko eta edo bestela, 3 marra, jaurtik eta errezak aurkezteko. Kuriosa iruditu zai, baina Pozasek deitu ditu berria diren beste 3 taldekideak eta Korbatxo bora begira ari zen esan ez bu, ez dakit nun nagoen ere. Bai, jaurtitzailea badakizu, baloi agarrute eta orain arte ez aurkitu, baloi on bat jaurtiketa egiteko. Aurte gertatu zaio Korbatxori partidu batean, 52 partida jarraian eman eta gero 3koak sartzen, 3korik sartu gabe. 30-11 markagailuan, 13 segundo terdi, lehenengo laurdenaren bukera iristeko eta momentuz, ematen du pixkanak ari dela oin hartzen Bilbao Basket. Oso erra. Puño arriba para... Vale. Fuertes abajo. Alberto, sal de lado de Harris. Vale. Paso, no. Aquí está Maxi. Aquí sales Alberto, pasas, cortas, Harris te abres. Adam, juegas, vale. Harris, Maxi, pase, Alberto, only one offense. Juanek urratuta izango beztarria, baina Montxo Fernandezek ere bai, denbora agortu denean hasi da hitz egiten. Bai, nik uste, jokaldiak normalean, egindako izaten dira, azkenean, zehaztu zerbait eta hortarako, atxeden txiki bet hartzeko, eta irten zaio ondo. Oain beste aldean, nolako defensa proposatzen duen Zito Alonso. Korbatxo kendu egin du, Korbatxo hor da, eta Korbatxorentzat uste dala jokaldia. Denbora gutxi geratzen baita, Korbatxoren gainean Dejan Todorovic, Wasinski, eta falta Andiusicek egin du. Jaurtiketak. Jaurtiketak, bonusean sartu berri da Bilbao Basket. Hau etzan Zito Alonsoen asmoa, jakina. Bai, aldiz Montxorena. Ze asmoa zuen hori Korbatxo irekitzea eta gero aklaratu hori aprobetxatzea Batxinskik, berak buruz-buruz jokatzen. Buruz-buruz. Poloniako pro montaldean hasi, Sopoten jokatu ditu azken 4 urteak, 4 denboraldiak eta handikan. Ona etorri, Euroliga ezagutzen du beraz. Wasinski. Eta orain utxartea Zito Alonsok, pate zaukalako agortzeko eta ia 4 segundotan lortu daitekela etekini. 30-13. Hemen jokaldia edo aginduak lehenago entzute ditugu. We are putting the ball in play with Alex. Alex, we are doing that. Axel, big for Axel. Kino, come back. So pass the ball here. Danilo, try to receive the ball here. So Axel, pass the ball Danilo. Or Kino, pass the ball here. Ethan. Vale, 1, 2, 3, 4, okay? Vale, let's go. Garbi dago, 3 marra nahi du
landu Sito Alonsok eta horretarako bi aukera jarri ditu, baina lehenik eta behin zailena da baloia ondo jartzea jokoan. Bai, nahi duen lekuan, hor zeharkako blokeo bat jokatuko dute, hor Herbelek eta Kolonek, eta, bueno, Mumbruk aterako du, ez? Handiusitzen bila. Eta handiusitzen balin bada, Urragi izango da bigarren aukera. Edo izen arazoa, baloi hori ondo jartzea jokoan, ez dago apenas, eta honen bestez, lehenengo laurdena bukatu da, 30 markagailuan, Bartzelonan ez, baina Badalonan, 3 puntu goiti da Juventud, Iberostar, Teneriferen aurka, lehenengo laurdenaren amaieran, beraz, etxeko bitaldeak momentuz markagailuan agintzen, oraingoz. Bilbao Basketek duela bi aste, sekulako zapore utzi zuen hemen Miribilan, Real Mari gainendu baizuen eta ondo gainera, eta lastima Badalonan, 9. garaipena lortu izana, baina hori da helburua, eta helburu horretan buru belarriari da, Obradoiro garaitu nahian, eta kopan oinerdia ipini, eta berriz ere itzuli dadin lehiaketa ospetsu horretara. Naiz eta denboraldi hasierako helburua hori etzen, hemen egon diren arazoak ez dira erabat, ez daude erabat gaindituta, baina kirola daukanaren alde ona da hori. Lehiatzeko espiritua, eta hori denok ikusten dugu eta denok eskertzen dugu bide batez. Bai, eta ikusi ondoren, ez, nolako hasiera egin dion denboraldiari, nik uste dut beak ere sinistu egin dutela, ez, aukerarekin iritsi direla koparako sailkapena lortzeko eta buru belarri sartuta dago taldea hortan. Montxo Fernandezen Nankibil ipini du dauneko kantxan, zalantza zen ze horpoan mina du aspalditik eta jokalea berak esan omen dio jokatu nahi zuela. Bostekoan irteten da normalean. Nankibilen falta injustu ere, edo Janopoulos greziarren. Bai. Janopoulos. Biak ari ziren hor baloiaren bila. Iaz partidu guztiak Manresan jokatu zituen, greziarrak. Eta honek Freireren kasuan bezala denboraldi hasien ere arazo fisikoekin, ez zuen gehiegi parte hartu taldearen jokoan. Bai, falta argia orain Pozasek, Handiuzitxi. Tagia da iaz Janopoulos hori Manresan ibilitzela, agian talde apalago batean, baina bere zenbakiak desente jaitsi dira aurten. Iaz 7 puntu eta 3 errebote izan zituen batez beste aurten, partidarik onenean 6 puntu baino ez zitu sartu. Ardura zer diren, Juan? Bai, noski. Mumbru, beko zutoinean, lanean, oze pasea zen eta lastima ze Millerrek ikutu izan ezpalu, zintzilikatzeko prestatzen ari zen Williams. Pozas, Janopoulos, hor sartu, baloia bikoizta lortu dute, bitan gainera, eta hor dauka arriskua Obradoirok, hor dauka indarra. Bai, hor barrukaldean bai, ez, aukera izaten badu, ez, baloia ondo jartzeko Millerren eskuetan, saskiaren azpian, normalean barruan uzten ditu. Ragik, desbidatu xamar, Williamsek errebote hartu, Miller berez defentsarako jokalari aproposa da, erasoan ez du gehiegi ematen, Kolon, Williams, ziurtatzera jo du, lehendabiziko puntuak, Latavius Williamsek, 22 eta 15 markagailuan. Berez jokaldiak ondo bukatzen ari dira bitaldeak, Bai, eta, bueno, hor ikusi dugu datua, ez, 8 errebote daramatza Bilbao Basketek erasoan eta horrek ematen dio aukera, ez, lasai hau jokatzeko. Nankibil, bikoa eman diote. Bai, kontuz honekin, berotzen baza. Bai, ze partidetan izan zen, GBZ-ren aurka? Bai, GBZ-ren aurka partida handia egin zuen, orain arteko onena. Bai. Mumbru, hor gelditu behar izan du eta taldekidea aurkitu. Kolon, jokaldia Williamsi adirazi dio, blokeoa eskatzen ari zen hor. Denbora larri dabil justu xamar, Mumbru. Luze xamarra. Ez dute elkar ulertu Williamsek eta Kolomek, eta horre segundu pare bat galdu dituzte. Bai, neko ondo zaindu du, ez, Obradoirok momentu honetan pick and rolla eta hor jarraipena nahiko zaila zen. Herbel itzuliko du kantxara behala Sito Alonsok. Pozas, iaz, denboraldi osoa Valladoliden kobratuz altzuen, beak erantzun behar. Wazinski, ez, errebotea, akendu indio eskuetatik Millerrek, Kolomi. Georgiakoak atzera, Pozas, eta ondo banatu, Janopoulosi falta, Urragi.
Hor dabil, Bilbao Basket 6-7 puntuko aldearekin, baina ez du erabat lortzen ies egitea. Bai, partidan hasieran nahiko gogorra izan da, fisiko aldetikan, eta errotazioak egin beharren ikusi du, bere taldea nekatuta ikusi du lako Sito Alonsok, eta agian horrek eta beherakada txiki bat erakarri du, baina pixkanaka egokituko du, hala ere ikusten ari gara, nahiko sendo eta zuzen ari dela jokatzen, Bilbao Basketeko jokalari. Bai, Xabier eta Pepe Pozasek ezakigu kobratuko zuen iaz Valladoliden, baina bintzat, iaz eginiko lanari esker, 2 urterako kontratua lortu du Santiagon, eta bintzat aprobetxatu egin zuen aukera, erakuslei hori, eta ACB maila gorenean jokatzen jarraitu izango du, eta gainera oso gaztea da, Unikajako Arrobian sortutako jokalari. Bai, iaz ere aipatu genuen, Valladolidera egin zuenean, eta demorali polita, ilusioz gainezka, lebetik ACB-ra jauzi egin izanagatik. Kolom, Podasen aurrea, Munbru, honi arduraren mandio, Janoko Publis lantzen ari da, Miller represa laguntza emateko, eta lastimaz desmarke oso ondo egin da zeukan Williamsek, Latavius Williamsek, ez du Munbruk ikusi. Bai, baina badiru di nahiko ondo lantuta daukatela, beko zuten Ana Pozas. Ederra. 22 eta 20, eta berriz diot, jokaldia bukatu oso ondo bukatzen ari dira, biak ala biak. Txaloak Bilbao Basketiz hurbildu eginda Santiagoko taldea, Kolon, hor da erantzuna, Pozasen jokaldiari erantzuna eman dio, Andorrakoak, 24 eta 20. Real Madridin aurka armaia beteta zaude Miribilan eta gaur, ia, Bai, itxura ederra du benetan Miribilak, gainera, hainbat zale ere heldu dira Santiagotik, Galitzako bandera batzuk eta ikusitzak ez du balio erasoan, erasoan Matxinskiri. Guazinskiri falta erasoa, bai. Erabakia Planelsek hartu du. Epailea, bai, saskiaren azpian zegoen kokatuta eta ikusi du besoa eta bildu duela, bidetik kentzeko. Zutan Montxo Fernandez. Besoa ukonduarekin hor. Ukondua, bai. Ez da egite beharra zeukan, baina tira, Bilbao Basketen mesedetan etorri da. 24 eta 20. Urteko azken partida du, Bilbao Basketek hemen etxean. Urte gogora beratxua izan dena. Falta bai, oain bestaldean Anduzitzen bultzaka da Guatxinskiri. Eta Montxok buruarekin ez zela posible. Hagian falta izango zen bai, baina... Estarri inguruan jarri diogu kondoa Anduzitzek, Ondo behartu du ere. Oaino harrak, banatu ditu hor Martin Bertrani. Santiago taldea ez da dio oi hartu, Hazi azken baten. 4 puntura daude, Janoko Paulo. Hor sartzen den bakoitzean, baloia banatu egiten du. Horein ere, arredura aurpegiarekin Montxo Fernandez egiasan oso jaurtik eta arraroa egin du hor, Nankibilek, eta taldekide galdetu di, baina zer izan da hori? Ikusten duzu, zer izan da hori? Kolom, kanpoan da Anduzic, pauso bat eman, Williams aurkitu. Etzen erresa, ze horrein leku hartu gabe zeukan Williamsek eta oso ondo bukatu du. Errebotaren bila zikoan eta bai. Nik uste gaben harrapatu duela, baina erne zegoen, baloiari begira. Guatxinski, Herbelen falta. Irten egin da Herbel, eta horre jarraitu du, baina besoa luzatu izan baluagian zigorra handiago zen. Ez du hori egin, eta Guatxinski, enuk esango antzerki pixka, baina... Gorputza lurra gota beraltzuen. Orain arte falta gutxi ikusi ditugu eta badiruti pixkanaka gogortzen ari dela. Hemen beste zerbait gehiago ikusi dugu. Bai. Hor bigarren falta bat etorri da. Antolatzea izaldatu du Sito Alonso. 6 puntu goitik Bilbao Basket. Erasoan aldiz, Obradoiro. Rio Natura Monbus. Zen luzea, Baina babeslea balin badokazu, babeslearen izena ere aipatu behar da. 4 minutu terdi joan zaizkigu bigarren laurden honetan, Nankibil. Alemaniako ligan, jokatzen egon da orain arte, Kleberrekin batera. Baina bat Alemaniarra bestea berriz estatu batuarra da, Pozas. Eskubira ezkerrera, Nankibil, jaurtiketa hona du, eta erakutsi du beste behin. Kanpoti bi jaurtiketa, baina marra zapaltzen, eta beraz, oraindik hirukorik ez du sartu, baina hortxe da, bere eskumuturraren zigilua. Raúl, 26 eta 22, 4 puntuko aldea. Agintzen jarraitzen du, ez dute orain elkar ulermen honik, Anduzizek ez du lertu, Munbruk ere ez. Eta orain, sistemaren aurka ardura hartu du Raúlek, hortxe da, esku batez utzi,
Nankibil aurrean egonda zaila. Saiatu da, bikekoa, baino osta, hortxe gelditu zaio, motz. Miller, Pumprali utzi. Pozas irten da kanpora, Pumpralak esan du argiketan nahi duela. Hori iruditu zaigu bintza, Wachinski. Ezkertiarra problema ematen ari da. Ondo Raul López, ondo jarri du hor bere gorputza. Eta berriz ere falta erasoan. Egoz kortu egin da horre, Hatzinski, poloniarra. Eta okerez manago badator aulkira. Bere ordez Korbatxo, nendik ez dugu irutik jartitzen ikusi. Eta baita ere Juanjo Triguero. Millerren ordez, Bilbao Basketen, Todorovic eta itzuliko. Bi Todorovic. Bai. Aldaketa horiek guzita, Sitok ere bere aldaketak egingo ditu. Bi aldaketa aldi berean. Ondo gogatuta zegoen Raul López eta jan egin du Wachinskik. Ies egin dio Deiani baloi horrek eta Pumpla. Bi puntura hurbildu du Obradoiro. Eta huts hauek bizia ematen dute Obradoirori, Bilbao Basketen huts hauek. Kontuz Obradoirorekin, jortuketa libre onderen gainaz egiten du beti presioa, zona pres, eta hor erne onberko du. Hor bai, ez dukan enbarazo handurik baloia hartuta aurre egiteko Mumbruk eta oso ondo bukatu du jokaldia, barneraldia. Laugoiti berriz, Korbatxo, Karbotxaren gainean handuzita orain. Nankibil. Ezkerra behiratu horrez du ezer ikusi eta falta eta minaren jaso du Pozasek. Blokeoan gelitu delako atzean Raul, baina beso luzatu Mumbruk luzatu du. Taldak eta eskatuta zuen, Moncho Fernandezek. Gainera kolpe honekin, eskuan jaso duen kolpe honekin bagian ondo etoriko zaizkio batxain minuta. Aitzaki ederra. Esan berra dago ere, Obradoirok baduela hirugarren antolatzaile bat, Frank Cárdenas. Eta iaz, lep mailako antolatzailea honena izendatu zutela, maila altuko jokalaria dela, baina noski, aurretik beste bideukita minutu gehiagirik ere zitu. Andaluziarra gaztea da oraindik, izango du bere aukera. Pumpla, atzera, Freire, Brasildarra kanpotik, behartuta zegoen jaurtik eta hori egitea eta puntu batera ipini du Rio Natura Monbus, 28 eta 27. Jarioa falta zailo, momentu enten Bilbao Basketik 8 puntu bakarrik dara matza, laurden hontan eta ez hori bakarrik. Ez zinean ikusten dugu, bere sistema lantzeko momentuan. Obradoiro beti bezala hasi du partidua. Hotz, baina gero berotzen joaten denean, erne ibili dadila Bilbao Basket. Todorovici falta orain, Markori. Eta ez dakite hotz ez den, eguraldia kanpoan hotza da bai, baina maila luzeak ipini ditu gaur. Montenegrokoak. Erabate beltzez jantzita dago alegia. Eta zer iruditzen zaizu gaur eta etzi bi jardunaldi jokatzia? Bueno, nahi gustatu zait, ez? Zalei, bai. Zalei, nik usteet... Jokalariei? Jokalari, beak ez dakiz ze pensatuko duten, beraie, baina ikusita ze estu joan den eta joango den, egutegia beharrezkoa iruditu zaigu, baina, pentsatzen dut, jokalariei grafik gehiagi ez diola egingo, baina, zaleentzat nik usteet eguna proposak direla, disfrutatzeko. Eta jokoan asko. Raul Lópezek kendu jo baloia legez, Nankibili. 3 puntuko aldea, partida zirenetik beti aurretik egon da Bilbao Basket. Agintze markagailuan, Raul. Joan garbiago zuten sistema, Andiusic, ez. Triguerorekin errebotea ezin kargatu Marko Todorovicek. Pumplak, atzera, Freire. Txekirarekin berriz, Nankibil, erdietu helduta zeukan Raulek eta ze ondo batera eta bestera ematen duen baloia Obradoirok, horretekin lortu ezpadu ere, Raul, Nankibilen beso luzeak, Freire, eta berriz ere erasoan Galiziarrak. Freire, falta zuzenean egitera jodu, Raul Lópezek gaindituta zegoelako. Bai, baina azkenean opari da, opari bada, bonusean sartuta dago, beak ere ikusi du, bere burua salduta, laguntzak etzeudela eta Azen txiki bat beharko dut aldeak gustatzen da. Ikusi duzu Moncho Fernandezek bai. Bita 24, lehenengo zatia bukatzeko hemen Miribilan, 30 eta 27.
Bilbao Basket atzean lana ondo egiten ari da, baina jarioa galdu durain erasoan, eta aldiz, atzean eta aurrean daukan oreka txiki horrekin Obradoiro gai izan da markagailua hurbildu eta 30 eta 27 behineko markagailu hau usteko. Eta erne biliz edo gauza bat kontutan hartu bako genuke. Obradoirok etxetik kanpo, batez beste 77 puntu baino ez ditu egiten. Puntu asko ez dira etxetik kanpora irabazi nahi duenarentzat. Baina Bilbao Basketek ere ez du atzera egin behar erasoan aurrera baizik. Bai, eta kontu ondo izibili behar du, hemen aipatu du Sito Alonsok zer egin behar duten, presio egiten du Jaurtik eta Libero ondoren, Obradoirok eta hor zentzutu jogatu behar du, pasea pixka bat hartu, baloia galdu gabe lehenengo pasean eta hori nahi zuen hartu, Sito Alonsok ere. Laugarre denboraldia burutzen ari da Freire Endesa Ligan. Jusic, honentza bigarrena, iaz Valladoliden ezagutu baizuen zer nolako ligan ari den lanean. Balkanarra ondo sartu eta falta behartu du. Beraz, Jaurtik eta Libre marrara joko du, berehala Serbiarra, Trigueroren falta. Eta Kleber, ez du gehi ikusi. Kleber, kuriositate moduan esan Dirk Nowitzkiren hiri berekoa dela. Burtzekoa. Hori da, haian txikia zenetik horri eskerrak sartuko zitzaion saskibaloiarekiko afizioa. Talde berean, hasi ziren. Baina dagoeneko Nowitzki NBA-an zen, eta Nowitzki aipatu zula Joan, atzo bertan jokatutako partioarekin, NBA-an puntu gehien sartu den 8. joklaria bihurtu da, 27.000 puntutik gora sartuta. Kirol gabetasun falta nankibili. Zen ere azken joklaria zen. Bai, eta atzetik etorri da, aukerari gabe, baloia lapurtzea joan da. Zagit hainbesteko izan den, baina agian horregatik antzilatu du. Araua zertu baraterako dago, aplikatzeko, indarren ipintzeko eta jokaldi hori horretarako zen. Munburu bakarri baizetorren saskirantza. 31 eta 29. Behar zuen, arna sartzeko horrelako jokaldi bat, erabaki Bilbao Basketek. Eta azkeneko utxartean ez du ikusi dugu Munburu eta ez du ikusi du Sito Alonsok ere berean, eta galdetu dio, zemu zaude? Eta egit arazoren bat ezote daukan. Talde guztiak ikusten ari gela arna sartuka, Badirudi partida oso gogorra dijoala, eta ez dirudi, sensazioak ez dira inbestekoak, baina bi taldeak arna sartuka ikusten ditugu. Hartara esan dut lehixago, partidua daukan itxura, kanpotik hausten ez baduzu, batek daki zegertaliteken bukaeran. Txapela, Freirek, Andiusitxi eta Andiusitxegor ustete baloia lehenago askatu behar zuela, zabaldu alegia. Alare falta bat jaso egin du, nahiko garbia hor, nahiko barkatu egin diote kontaktua aukondorekin, baina, hala ere, hendikan jabetzarekin jarraitzen du Bilbao Basketek. Raúl kanpora zabaldu, sartzen badu Deianek, ez. Ze jokaldia aparta zen, Raúlek kanpora atera duen moduan baloi hori. Lopezen falta orain, eta Freireen agaldiz balio du. Zoritxarreko jokaldia, Bai. Ze aurrekoak saria merezi zuen. Bai, baina talde honekin ezin duzu lohartu, hemen ikusi dugu gainera ze azkar ateratzen duten, lehenengo pasea, kontrarasoaren bila. Eta, hori ere, Montxo Fernandezen filosofia da, Eta zela ordena, Freirena, 8 puntu, eta guztiak laurden honetan sarturikoa. Eta Freire Begerak markagailua berrinduta utzi du, 32. Raúl. Gorbatxo ipentzaio, orain Kleber. Munburu eman, Todorovic, bere lekutik urruti dago, Gorbatxoren markaketa dauka, kanpotik asmatuko aldu Raúlek, ez, baloiaren bila etorri da, zezena bezala Dejan Todorovic. 14 segundoko jabetza berriz, Munburu eta Kleber, Alemanaren falta garbia. Sartu egin du. Bai, baina falta lehenago etorri da. 10 errebote lortu ditu erasoan, Bilbao Basketek. Bai, zentu honetan esan, Obradoiro ligan defentsako errebote gutxien hartzen duen bigarren taldea dela. Eta Bilbao Basket guztira errebote gehien hartzen duen bigarrena, Fuenlabradaren ostean, beraz, gaurkoan berresten ari da datu hori. Hala ere, oroar konpontzen du gerora, defentsan harrapatze dituen errebotekin, zelkapena 6. izateko. Obradoiro. Hori da.
diferentzia handia du gabe. Galiziarrek dutena 34 eta 32. 17 segundoko jabetza. Eta partidua moteltzen ari da, markagailua orekatzearekin batera. Bai, erritmo bizian hasi da, ez? Bai alde batean eta bestean, lehenengo laurdenean 33. Agurra onda Bardeianen falta da. Erne Bilibardo du Bilbao Basketen defentsak aldaketa horietan. Eta trabatuta geratu da Dejan Todorovic, hortxe, Korbatxorekin. Hala ere, orain arteko lanak Korbatxoren gainean, batez ere lehenengo laurdenean, Sito Alonsok berak ere zoriondu egin du, hori da. Oraintxe. Mallorcakoarentzat. Eta ez du gehiegi jaurti, Biko jaurtiketa bakarra, hirukorik ez du egin. Hau da, lehendabiziko puntuak hirugarren jaurtiketan. Eta hala ere, Obradoiro hortxe da, beraz, Korbatxokin edo Korbatxo gabe, jokatzeko gai da, Montxo Fernandezen taldea. Hori da behar bada, Bilbao Basketek gogoan hartu beharko duna bigarren zatia dira, ez? Bai, ados nago horrekin, ez? Datua hor dago eta, bueno, sartzen bada partidan Korbatxo kontuz, ez? Aukerak izango ditu. Arratxa dituelako, bola daunak. Kolom, kanpora zabaldu, ondo mugitu, baina beti dago norbait, Santiago norbait hor, baloiaren gainean. Mumbrú, ona da Doian Torovitzen aukera, Uztaian jo, errebotera iritsi da Kolon, baloia ikutu 24 segundo, 34 markagailua eta erasoko baloia izango du Rio Natura Monbusek. Jabetza guztia, ez? Espaldi modu faltik egiten Bilbao ere. Freire. Hori izango da helburua. Bida nola argitu dioten, barrutik sartu ahal izateko aukera, eta orain trukaketa. Oso ondo indute jokaldia, Oso ondo indute jokaldia. Ze Pumpraren gana iristekoa zen baloi hori, iritsi da eta ez du sartu gutxigatik, falta lortu du. Bai fiziko izugarria dituen jokalaria da, ez? Txekiarra eta hor saskiaren azpian ikusita, ez? Nolako hankazuztarra dituen errestasun izugarri izaten du, ez? Hor behek aldean jokatzeko eta hor Kolonekin geldituta zegoen. 6 puntu dara matza Txekiarrak. Horrekin zazpigarrena. Lehen aldiz, aurretik Obradoiro. Hori da. Ze partziala laurden hontan 14 eta 22. Oraingoz, bigarren jaurtiketa egin beharko baitu Pumplak. Hirugarren denboraldia Endesa Ligan, hirurak Obradoirorekin eta lehen aldiz Galiziarrak aurretik da markagailuan lehen zatiaren ondarrean. Utxartea berriro Sito Alonsok eskatu du. Ea orain agindutakoa betetzen duten bere mutilek. Axel sin falta, ¿vale? Axel sin falta. Vamos a buscar. Aquino, aquí, ¿vale? Aquino aquí. Entonces, Axel se viene aquí. Aquino ataca. Y aquí está Marco. Que hace el bloqueo a Alex para tiro. ¿Vale? Raúl, Aquino, obviamente. Sí. No recibe Quino, es Axel para vuelta a Raúl. Quino, si no recibes, vete rápido. Marco para Alex. Alex, si te persigue mucho, incluso para abajo del aro. Vale. Orain urrundiko jaurtiketarik ez. Baloia saskitik gertuagotik bukatu eta jokalde bukatu nahi du Sito Alonso. Nik uste berutu egin direla, ez? Lehenengo laurdenean behatetikan lau sartu ditu hiruko marratikan eta 6 daramatza bigarren laurden honetan eta bat ez du sartu, ez? Oreka gehiagorekin jokatu beharko du, ez? Bigarren zatian. Defentsa aurreatu du Santiago taldeak, Mumbrú urrutitik hala ere. Pumpla gainean zeukan. Eta lehen laurdenean sartu den hirukoa bereziki partiaren hasieran. Ez dira iritsi bigarren laurden honetan, eta esan dugu ikusita ze gertatzen ari zen iturri horretatik edateko beharra zeukala Bilbao Basketek partio irabazi ahal izateko. Ez da gertatu bigarren laurdenean eta honen bestez atxeen aldian Rio Natural Monbus aurretik da markagailuan, ze bigarren laurden honetako partziala 14 eta 23 izan da Galiziarren
alde. Momentuz besterik ez, 10 minutu barru itzuliko gara. Urteari amaiera ona eman nahi dio Bilbao Basketek, gaurko partia irabazita eta 9 garaipena lortuta Endesa Ligan. Endesa Ligak gaur eta etzi izango du urtea amaitu baino lehen 2 jardunaldi. Eta hementxe dira atzo jokatutako partiduen emaitzak eta jokoan ditugunen beste bien emaitzak ere. Gipuzkoa Basketek ustekabean, baina irabazi dintzion Valencia Basketi. Herbalaifek ere etxean irabazi Fuenlabradari azken txampan. Unikajak azken txampan ere Estudiantes menderatu zuen eta hasieratik bukaeraraino nagusi izan zen Manresa Ukan Murtziaren aurka. Atsedenaldian Juventutek markagailua bere kontra dauka eta Iberostar Tenerife kopan sartu nahian markagailuan aurretik da. Bilbao Basket galtzen ari da atsedenaldian 34 eta 36 eta gainoen bezala aurten kopan sartzeko plaza horiek oso garesti daude. Arratsaldean Laboral Kutxak Sevilla hartuko du, Barcelona eta Real Madridin arteko klasikoa ere jokatuko da eta orain bigarren zatian lehenengo zatiaren azkeneko 2 minututan ikusi duguna ez gertatzea nahiko genuke. Bai, hemen ere partea nahiko estua ikusten ari gara, ez? Borroka latza, hor koparako bide hortan eta badirudi urduritasun pixkat ere nabaritzen zaiola taldeari, ez? Bueno, ikusita ze horrekakin ari da jokatzen Obradoiro beste aldean, hiruko marra askotan, ez? Bilatu du gehiegi, esango nuke, ez, Bilbao Basketek, baina hori Obradoiroen meritoa da, ez, nahiko ondo izten da berrokaldean eta kanpotikan espadiman sartzen, kontuz, hala ere, errebotean nahiko ondo kudeatu du orain arte Bilbao Basketek eta horrek ere ematen dio aukera, ez, partidan sartuta goreko. Hori esker dagoen lekuan, baina gogoan hartu, biko baino hiruko gehiago egin beharren izan dela Bilbao Basket eta esan dugu parti honetan urrundiko jaurtikataren premia izango zuela ziurrenik Sito Alonsoren taldea eta zoritxarrez, bigarren laurdenean hori irakutsi digu, bigarren laurdenak. Bai, hala da, eta Korbatxo nahiko ondo zainduta, baina azaldu dira beste batzuk, ez? Bai Puntla, Freire eta Bazinski, ez? Bakoitza zer egin behar duen ondo asko daki. 34 eta 36, partidua gainera luze doa eta honekin zera aurreratu nahi dute telebista horrean dagoenari, alegia ordubietarako ez detuzte hau bukatuko denik, eta partioaren bukaera kontuan hartuta ordubietan gaur egun hasiko dela, ziurrenera kantez aldatu beharko dugula partioaren bukaera ikusi ahal izateko. Bai, eta arazo bat dago orain Bilbao Basketek erasatuko duen erlojuan, ikusi badezakezue, bueno, 20 minutuko luzapena izango duela adierazten du laurden honek erlojuak. Bai. Bestan aldiz, ondo dago, 10 minutu. Orduan, imaginatzen dut ez dutela erabiliko erloju hori ez. Ez geldi dago, 20 minututan alegia, pantailan ezkerraldean dagoen saski gaineko ordularia. Kanpoan da Kleber, kontuz mutiko gazte honekin, lehenengo zatian ez da gehiegi agurtu, horre aske zegoen, baloia iritsi zaio inor aurrean ez zuela, eta aranola hasi duen orain bigarren zatia, barazori hor dagoenez, zaten ditzen, Bilbao Basket 6 eta 8koarekin hasi du partida, eta orain berrez bigarren zati honetan, kontrakoa gertatzen ari da, oraingoz. Eta arazo konpondu ezean, partio berriz ere, gelditu egin du Martin Bertranek. Bai, badirudi erlojua berrabiarazi egin dutela, itzali eta piztu berriro, eta ikusiko dugu. Oain, nik ez dut ulertzen, ze aurrez ere konponduta ez balin bat zegoen, zergatik hasi duten bigarren zatia, ezkoxean? Bai, hori da galdera, ez, oain denok ikusten dugu, ez, itzalita dagoela, berdegune hori, baina hor, ez dakit zergatik hasi duten partida, baina... Jabetzaren erlojua ondo zijoan, orduan... Jabetzarena, bai. Jabetzarena ondo dekoa, bai alde batean eta bestean, bai. Bai. Denborarena ez. 15 segundu, pasa dira. Denborarena ez. Eta hori da, konpondu behar duten arazoa, bigarren arazo bat ere sortzen espalin badorain jabetzaren denborarekin. Konpondu zina baldin badago, horrela, utzi beharko dute, ez da? Bermuta hartzen, jun beharko du kanpora. Hotze egiten du, hemen barruan ere bai, Atea zabaldu dutenean, 6 gradoren bultan gaude Bilbon. Zakit erloju hori gabe, jokatzea arauak zer dioen, legeria zer dioen, Artzebeligan, baina dena den esan daiteke atzealdean badagola beste markagailu bat eta hortxe bai ikus daitekela laurden bakoitza amaitzeko zenbat denbora falta den, ez da noski gauza bera jokalariak agian ez daude ohituta, baina antza denez Martin Bertran
hori iritzia da, erruja ondo egon arte, bazutela jarrituko. Orain badiri erabaki bat hartu dutela. Pentsakor zegoen hor, eta uste dut gabe, baina jarraitu beharko dute. Hasi badute, jarraitu beharko dute. Eta Montxo hori ere esan dio, Montxo Fernandezi. Beraz, hortxe da, berrabiatu da partida. 34 eta 39, eta orain erlujioa martxan da ere bai. Bueno. Inozente guna. Hoi da. Inozente gerin... Omo! Hortxe ahertu da. Kolon. Txorrak edo desatera ninduan. Baina... Koloni esker, izitu behar izaten. Kolonen lehenengo puntuak edan dira. Ez. Bikoa zen, urrutik lortu badu ere, baina laudara matza guztira. Korbatxo. Eta Korbatxo lehen hortik eta bigarren zationetan eta sartu. Beko zutoinetik jokatuta. Beak ere ikusi da aukera, kanpotikan ez zeukan aukerarik orain arte, baina parekatuta dago Kolonekin eta bea baino asko ze altua da eta hor beko zutoin inguru hortara eraman du. Raúl. Herbelen blokeoa zuherri izan da hor, ze bai Kleberrek baita Freirek. Arazo aurkitu dute. Todorovic gehiago sartu behar da jokuan, gehiago sartu behar da eta baloi gehiago ere harrapatu beharko ditu. Ez dut jaurtik eta bakarra ere egin, lehenengo zati osoan. Harri-garria, kontuan hartzen badugu, baligan biko jaurtik eta gehien egiten dituen jokalarin artean dagoela. Dagoeneko pitan izan da MVP edo asteko jokalaria. Mumbrú. Raúl ezkerrean, Mumbruren laguntza eskatu du, hortxe da. Lantzen ari da Mumbrú jokaldia Pumpralen aurrean, baloia utzi, labur, Herbelek ikutu, Todorovicek hartu, kanpora atera behar du, hori da. Raúl berriz, bosteko errepikatu du, ez du errepikatu, ze orain Koloni dago bigarren zationetan ere Rauli laguntzeko. Herbel, bai, kosta zaio baloi egotzea, falta egiteko zorian, aurrean zeukan markatzailea, baina ondo abestu du baloi hori. 28 eta 41 bat. Antolatzaile bakarrarekin aldiz, Obradoiro, Korbatxo baloi eske, baina Triguero bestaldera egin du Pumpralen gana. Txeki arrakatzera berriz, Freire. Kleberri begire da txaudota, hortxe da Korbatxo ez. Eta errebotea 3 aldiz kargatu du Santiago taldeak eta Kleberrek falta eskuratu du honen bestez. Triguero eta Kleber agertu dira hor eta ezin errebotea itxi Bilbao Baskete. Ze garrantzia daukan honek, Ze Korbatxoren urrundiko jaurtiketa hori ez da sartu eta hala ere 3 aukera izan ditu jokaldi horretan Santiagoko taldeak. Bai, eta hain zailtasun gehiago ditu, bi antolatzaileekin jokatzen Bilbao Basket eta oain ondo zeintzeko edo Pumpla edo Korbatxo, kontuz oain beste aukera batzuk pilatuko ditu Obradoiro. Maximiliano Kleber, 2009an Barakaldoko gazteen txapelketan egon zen jokatzen. Lehiaketa hori jarraitzen duena ezagutuko du. Gogoratuko da bintzat. 38 eta 43, falta Freirek. Ez Kleberrek, izan Mumbruri mozketa horretan, blokeoan, bai. Eta Freirek taldekideak deitu ditu. Hori gertatu ala. Kolon, Korbatxoen aurrean, ondo kanpora. Biko. Bai, marra zapaltzen ari zen, baina helburu ez du gauzatu, aldaratze luzea. Montxo Fernandezek urratxak eskatzen zituen. Mugan. Bi gauzak adierazteko modukoa zen, Josean? Baina nik uste falta izan dela, aldez aurretik edo... Eta ondorioz egin ditu urratxak. Bai, horregatik, Kleberen falta izan dela. Bilarreian 3. du Alemaniarrak. Raúl. Kolon. 3 marran itxatxita. Eskerretik eskubira egin dute bilbotarrek. Falta egiteko gertu Triguero. Hori adirazi ez, paso hori. Zinezkoa zuen jasotzea Pumplak. Eskerrak. Eta bide batez, Obradoirok uste dut kontrarazo bakarra gauzatu dela orain arte. Pumplak lehenengo laurdenean. Eta Bilbao Basketek bat edo bi gehienez, Hau da hori ere galera zita dute. Kolon, irten egin da Triguero. Raúl, Sasira begiratu eta irentxe egin du Triguero. Laugarrena, Bai, hor arazo bat sortzen ari zaio Montxo Fernandezen taldeari eta hartara Miller deitu behar du.
Hemen bi gauza gertatu zizkio Triguerori. Luzea dala batetik, laguntza luzea egin du batetik, errekuperatu bestetik eta bapatean ikusi du Raul kanpoan bakarrik. Eta karo, kilometro gehiagi, 2 metro gehiagi beretzat. Puntak eta egitea joan da eta ezin, desurek atokin dago. Mumbrú, Kolon itzuli. Kanpoan da zai Raul, bakarrik. Raulek ez, erreboteak Kleberrek babestu du. Urrundiko jaurtiketa. Lehenengo laurdenaz geroztik. Ez da gertzen eta Korbatxok ez ere, eskerra. Beare erneatuta dago, Bai, baina hor bere taldea erreboterik gabe utzi du. Raul, jarraipen ederra egin du Herbelek. Txapela eta falta. Aldi berean, Millerrek. Jokalari defentsiboa. Unibertsitatean. Eta espezialista. Baina ez dakit, estatu batuarra izanik, esote den lujo gehiegi. Bai, agian bai, ez. Horrelako talde batentzat. Talde batentzat uste bai, ez. Eta zuzenean NCA-tik etorritakoa da. Beraz, esperientzean dana faltatzea duela. Gutxi Montxo Fernandez irakurritako entrevista batean esaten zuen norbaitekin pazientzia auki beharra dute talde honetan. Honekin da. Ba, Daniel Millerrekin du. Errebotea baestu du Mumbruk. 38 eta 43. Raulek atzera, Kolon, iruko marratik, ez! Eta Kleberrek berriz ere aldaratzea hartu. Hemen baina gehiago ernegatzen hasia da, Urrundiko jaurtik eta iristen ez dela ikusita. Eta eskerra Korbatxok bere horretan jarraitzen duen. Korrik egin nahi du Mumbruk. Atzera egin du Santiagoko taldeak. Raul, bakarrik, hau bai! Raulek halako baten asmatu behar zuen. Bilbotarren aldeko 5. irukoa da. Baina bigarren laurdena, elondungo laurdenaz geroztik, ez du gorlagori ikusi. 41 eta 43. Herbelen falta? Bai. Baina, porrota hortan, nik uste posizioa nahi zutela lortu bai Kleberrek eta bai Herbelek eta... Martin Bertranek hartu bera egia. Gutxitan sartzen da Liskarretan Martin Bertran, saiatzen da. Hortxe da, Raul Lopezen irukoa. Beak sartu duen bigarna da. 2 puntuko aldea, Miller eta Marko Todorovic. Nankibilitzako pasiorik galeraz egin du. Mumbruk, Raul. Berrintzeko erasoa edo iruko batekin aurreratzeko berriro du Bilbao Basketek. Dudamuda ditu Herbelek, jaurti behar nola edo ala. Denbora aurrea zijoalakoan. 7 segundu geratzen ziren ala ere, baina ez dukan garbi, Nik uste beak ez duela ikusi, erlojua eta gian horregatik uste zuen denbora gutxiago gelditzela. Korbatxok gora zeni, Miller ezintzen iritsi. Uste barkatzen ari dela Obradoiro, Bai. Raulek berriro! Apa, Raulek markagailuan, Bilbao Basket aurretik da markagailuan berriz diot. Obradoiro gehi barkatu baitu. 44 eta 43 honen bestez, 2 iruko segidan Raul Lopezek sartuta, guztira 3 daramatza bikeko magoak. Joventut irabazten ari zaio Iberostar Teneriferi eta berriro aurreatu da markagailuan Bilbao Basket 44 eta 43 eta azkeneko utxartean Montxo Fernandezek epela bota dizkio Korbatxori, ze bere taldea salduta utzi du. Bai, oparik gehiagi eman dizkio Bilbao Basketi eta horri esker lortu gindu berriz ere agintzea markagailuan, baina Korbatxoren lana eskatzeko moduko izan da, laurden honetan bere kabuz hartu ditu ardurak, 3 jaurtik eta azkar, eta ez hori bakarrik, defentsan deneiko bigun ikusi. Raul Lopezen 3. falta. Bi antolatzaiekin ari da Sito Alonso, markagailua kontra zeukan atxen aldian. Areta okerrago jarri zaio bigarren zatiaren hasieran. Eta orain irauli egin du. Bokla, Nankibil baloi eske, baina Nankibil laguntzera irten da kanpora. Freire begira jaurti. Nola esaten da kasuetan, ura. Airball. Baina ingeleseko hitza baztertzearren. 44 eta 43. Aldea honditzeko erasoa. Raul. Mumbrú. Patxadaz.
Bueno, ederra, Bai. Ederra Kolomen sarrera hori, eta ondo ospatu dute zaleek. Nola doala bukatu inbertun, eta Saskiari begiratu gabe, Aurkalaz edo bota du, goikaldea, baloi hori. Osta habilidad Luz Freire, kanpoan da Pumpla. Barkatu Brachinski. Pumpla ala hori. Pumplak ez, Millerrek baloia jaso Raulek bai ordea, eta araze zilipurdikoa eman duen Raul Lopezek, hori da irudia, erdi errena sartu da kantxara berri, txalo artea. Haze txalo zaparra. Kamara bat ere hankaz gora bota du. Bai. Kamaralari bat. Kolon. Ara! Kino Kolome 5 puntu jarraian. Irukoaren premia ahertu da berriz. Eta hartara 49 eta 43. Marko Todorovitzen falta. Hortxe, baina adierazita dago da honeko. Nik uste faltagarri izan dela, eskomuturrean jaudelako. Baina agian hori zen momentua, lapurtzeko baloia eta kontraroso bat burutzeko. Eta Montxok Kleber itzuli barko du kantxara, Alemaniarra gabe iparra galdu du bigarren zati honetan talde galizerrak. Berriz errepikatu da ikusten eginen Zilipurdika nola ibili den Raul Lopez, eta horre ez du ezer hautsi ez? Ni baino bionagoa dau. Partzial erra lortuta, markagailua irauli egin dute Bilbotarrek. 49 eta 43, erasoan da Nankibil. Baloi eske, Watzinski, Polonia rapitan pentsatu gabe, ez. Eta orain urduri xamarare dira, kanpotik jaurtitzen Galiziarrak, baina rebotea jaso egiten dute eta bigarren aukerak eta hirugarren bat ere sortzen zaio honen bestez. Pozas, Kleber, tausartu Mumbrú gainan ikusita, Watzinski, dute falta agortu da jabetza. Eta jabetza honen bestez, bukatu zaie Galiziarrei. Errotea ez dute kargatzen lehen bezain Gogor eta Bizkor. Eta txaloak mago bati. Handuz izkantxara, aulkira berriz Raul Lopez. Raul Lopezen magiak aldatu du berriro partioaren norabidea, Bai, ez erasoan bakarrik, defensan ere oso txukun ari da jokatzen Bilbo Basket orain, eta 15-7 partziala laurden hontan, eta badirudi iparra zerbe galduta ikusten dugula Obradoiro momentotan. Herbel. Mumbruri barrura. Kanpoan dago Herbel zain, hortxe da belgikarra, ez. Zeukan itxura txarra, jaurtik eta horrek eta falta. Watzinskiren abalin edo Mumbrurena. Bai. Bultzak ari ziren biak. Aukirako bide hartu barko du Kataluniar. Deian, eror. Eta Korbatxo zigurtuta dauka Montxo Fernandezek. Bai, ikusita ze gaizki jokatu duen, hirugarren laurdenaren hasieran ikuste dut zentzudun jokatu duela hor Montxo Fernandezek. Ez dakigu jokatzeko aukerarik izango duen, baina normalean hirukoren bat lortzen duen jokalaria da. Hemen ikusten dugu, markagailuari begira, beak ere ikusten du. Gaur ez da bilela oso txukun, baina normalean sartzen dituen hirukoak gaur faltan botako ditu bere taldeak. Eta hemen ditu berriro epailak, Martin Beltran eta Sánchez Montserrat, eskatu digute pixkate aldetzeko, baina egia esan ez dakigu zer ari diren begiratzen. Agian jaurtiketaren bat bikoa dela hirukoa izan den edo erlojuari ere egia esan buelta emanda dago pantalla eta eskatu digute ez hurbiltzeko. Markagailuan ez dut arazo egonik, Jaurtik eta libreak zeinek jaurtiko zituen jakiteko. Watzinski aspaldi zegoen hor bere eremu horretan berak batzekien bai. Ja, bazekien neko berri. Bai, gauza esango izu, baina Pumpla eta Watzinski... Bai, berdin samarra dira eta nahazteko modukoa. Jokaldi berean, edozein nahazteko modukoa da. Nahi gertatu zen bezalaxe. Egitura, gorpuzkera bera dute. Berroita iru eta berroita bost. Behin-behineko markagailua. 2:18, laurdena bukatzeko eta oraindik beste laurden luze bat geratuko zaigu. Kolon.
denbora dator Andiusic. Baloia lehenago jaso behar zuen, Kolonek euste erabaki du, buruz-buru jokatzeko, hortxe da jokaldia, baina indartu xamar utzi zain zuen baloi hori. Pozas. Santiagokoen jarrera, lanerako jarrera, lehiatzeko gogoarekin. Markagai onatzetik dauden arren, defentsa itxidan, hankabilen aurrean, baloia ikutu Kleberrek, baita Dejan Todorovicek ere. Erdibitutako baloi guzti horietan sekulako borroka dago. Bai, eta badirudi momentuetan patxada gehiagorekin ari dela jokatzen Obradoiro. Bai. Urduritasun pixka bat sumatu du, baina orain berriz ere orekatu egin du bere taldea Montxo Fernandezek eta jarraitzeko moduan ikusten dugu, partidan sartuta. Pepe Pozas, ondo zabaldu, Giannopoulos kanpoan da, greziarrak ez, aldaratze luzea eta Herbel geldi geratu da, eta Nankibin oso aktibo, Pozas, horra agertu da Todorovic, pase hori, Giannopoulosek garrapatzea, ezinezkoa zen, Kolom. Patxada, eskatu dugu Sito Alonso. Raúl aulkian eserita dauka Sito Alonsok, eta bintza markagailuari eutxi nahi dio, laurden amaitu baino lehen, Bilbao Basketeko entrenatzaileak. Andiusic falta jaso du bai, Wachinskirena. Zaloi galdu gehiagi, dara matza Obradoirok. Eta erreboteak ere bai, nik uste horrek ematen diola aukera Bilbao Basketi. Ez daki Bilbao Basketek bere momentu larria gainditu duen, Ala irudi, momentu batean Obradoirok eskura izan du, 10 puntu batik alde egiteko markagailuan. Hori zede korbatzen, kantxara, hausnarketa egin ondoren. Minutu desentera, zera matzan aurkien eserita. Bigarren zatian ikuste antxitate gehiagirekin hasi duela, ze iruko jaurti ditu jarraian, egia da Dejan Todorovicen zaintza oso izan dela lehenengo zatian, eta bigarrenean ez zuela aurrean jokalari serbiarra, baina agian hori antxitate gehiagiz kantxaratu da, eta hori dela eta ikusiko dugu, zelan etorri zezkion atxen minutu hauen. Hor da Korbatxo, baloi errautzi dio Kleberri. Itxutu egin da, ateratzeko aukera batzuk, baina ondo itxita zuten Kleber. Beso erabili du Andiusicek, baloia kanpora, denbora dago. Ez du presarekin jokatu nahi Kino Kolomek. Jabetza oso agortu nahi du Andorrakoak, kanpoan zen Andiusic, haze pasea! Hine hau bukatzen badu Andiusicek, tori Zikaina! Denboraliko jokaldia gauzatu berri dute Sito Alonso ere. Haze Poza armaietan. Pozas. Kleber. Baloi esken Nankibin. Hainbat ikusle zutik daude. Giannopoulosen irukoare horlako momentuan garrantzitsua Santiagoko entza, baina aurreko jokaldiak. Lastima defentsa horrek emanez izana aurreko jokaldiaren jarraipenaz benetan ederra izan da, hemen duzu berriz ere. Kolonen pasea Todorovici, honek ondo zabaldu eta bakarri zegoen azken baten, laugarrenez, baloi ikutu duen Andiusicek. Lau jokalaren arteko jokaldia, ondo mogituta, jario ederra eta bukaera ezin hobea. Markagailuan 54 eta 58, 10 minutu geratzen dira, bukaera iristeko. Bi partida jokoan, guardi parte honetan, Badalonan irabazten jarraitzen du Juventutek, aurretik da era berean etxean jokatzen ari den Bilbao Basket, Rio Natura Monbus Obradoiren aurrean, berriro gauzak, lehen laurdenaren bide beretik, izan ditu hirugarren laurdenean, ea bigarren laurdenean gertatu dena errepikatzen ez den, hori gertatzen bada, partidua bateak inola bukatuko den. 54 eta 58, 6 puntu ez dira aski, eta oraindik mundua geratzen zaio Bilbao Basketi 9. garaipena lortu nahi badu. Bai, nik azpimarratzekotan zerbait taldearen defensa partida guztian zehar, baina momentu batzuetan iaia perfektu ari da defenditzen, Bilbao Basket. Eta ez hori bakarrik, kanpoko marra hori oso ondo zainduta daukate, iruko on bat ere ez du aurkitzen, Obradoirok eta hortikan zaitkasun ditu ere. Josean eta bi gauza aipatu nahi dituzke. Batetik, laurden osoa bi antolatzaiekin jokatu ia Sito Alonso. Osoa ez, baina ia bai. Eta bestalde, Tobias Bor ez du erabili. Talde fisiko daukalako aurrean behar bada,
Agian bai, ez? Talde laburrarekin ari da Sito, Bai, nik ez dakite zalantzaren bat izango duen, ez dirudi ez, Tobias Borg jokatzeko moduan dago, baina ikusita gainaz nolako etekina lortzen duen bi antolatzailekin eta ze zuzen eta ondo ari diren jokatzen Mai Raul López eta Kino Kolon, ondo ikusten ari gera eta Todorovicen lana bikaina, defensako lanean eta erasoan begira. Birrintzea gazteak, Dejan Todorovicen birrintzea, airean etorri da, Herbelen pase hartuta eta ondo bukatu du, Korbatxori aurre hartuta. Urratxak nabarmenak egin ditu. Giannakopoulos, ondo itxita, Andusicen defentsa hor. Herbele baloia Raul López utzi. 30 segundu joan zaizkigu dauneko eta markagailuan gora egin du aldeak. 8 puntu ditu. Williams eta iritsiko. Gauza bada Bilbotik ondo alde egitea nahi bere taldekideek, baina olako baloiak ez jarri mese. Egan ez. Rauli alare barkatu inbertzaio, Bai, nik uste nik ondo defendituta zegoela, ez? Eta hor defenditzaileak besoak goikaldean jarrita zeuzkan. Kontuz honekin. Hori sartu ez badu, ez du eguna Korbatxo. Ez du eguna. Eta ez dakit bigarren ez aurten ez ote den bukatuko partidua, hirukorik sartu gabe. Todorovicen lana bikain izan da orain arte, ez? Bere errola gaur Korbatxo defenditzea da, eta, lehenengo puntuak oain ikusi ditugu, ez? Baina hala ere partida borobila jokatzen ari da. Eta Andusic saiatzen ari da, baina ez du lortzen. Bere burua behin eta berriro ari da eskaintzen. Giannakopoulos Kleberri, Greziarra utzi dio alemaniarrak. Jarraipenik ez du ikusi, kanpotik Pozas. Pepe Pozasek ere, zaldaratze luzea Korbatxok jaso. Defentsa behar du, urrengo erasoan 10 puntuko ezi hori lortze daukane Bilbao Baskete, baina lehenik eta behin jokaldi honetan ondo defendatu. Eta erasoan falta egin du Pozasek. Lehenengo helburua beteta, orain 10 puntu hoie bilatu behar eta aurkitu urrengo erasoan. Herbele partidu bakoitzeko bita lortzen du horrelako bat. Raul, Andusic, Herbel, Dejan eta Latavius Williamsekin. 8 minutu bukara iristeko. Herbel, Saskira orain begiratu partida hasieran egin duen moduan, Dejan, bikain. Berriz ere, Korbatxo ondo zainduta dauka eta Korbatxo izugarri gaindituta. Korbatxo ezinean erasoan eta defentsan badakigu ez dela oso jokalariko gorra eta aukera badauka, bere aurka jokatzeko behin eta berriz. Dejanek falta orain. Korbatxoren gainean. Haindikan hirugarrena, 7 minutu darri pasatxo gelditzen dira momentu enten, baina ikusita ze ondo ari den jokatzen Dejan Todorovic. Buru hotza behar dula momentu hotan, ez? Jarraitzeko agintzen markenalduan. Eta Montxo Fernandez konponbide bila, orain oso azerre, Kleber eta Korbatxo kendu egin ditu, begiratu ere ez ditu egin eseri direnean, eta Batxinski hor txairukoa jartitzen eta Triguero dira kantxeratu diren. Baize, Batxinski izan dut zertzen, atxapela Herbelek, Giannakopoulosi, Nankibilek helburua gauzatu ez, kontrarazoan dator Andusic, gelditu da, talekideak pausan datozelako eta Pozasen falta. Irizpidea jarri nahian bere taldeari, baina ez du orain laguntza eta argitasunik aurkitzen Pepe Pozasek. Nankibilen errebotea ere arraro xamarra, ez? Lehenengo zatian ere ikusi dugu jaurtiketa txar bat eta bain ere saskitikan 2 zentimetro zegoen eta... Horpoan dauka mina izango ote da? Ez dakizu baino. Harrigarria izan da, jaurtiketa hori ere. Arestian aipatu dut, bere entrenatzailea jokatzeko eskatu dio. Ardura guztia hartuta, ez dago fisikoki ondo. Raul! Williams! Atera Rauli berriz. Eta ez dakiz esan dion Montxo Fernandez Rauli? Ez, epaiari, Martin Beltrani. Nik uste falta zegoela ulertu duela Raulek. Eta zutela zera, berrirali da, Martin Beltranekin. Bai, hori da, epaiekin ari zen. Eta hemen Andusicek pase bikaina eman dio Williamsi, baina Williamsek ez zuen hori... Ez zen erraza, Utxartea dugu, 6:44 bukaerara iristeko.
Ia 7 minutu, 10 puntuko aldea, eta uste dut, partidu hasienetik, hause da. Bilbao Basket izan duen alderik nagusiena, behatzi izan ditulako momentu batean lehenengo laurdenean, 30 ipini denean, eta erostik horrelako alderik ez, eta begira zen momentuan, nahiko izango alda? Bueno, ikusita ze ondo jarraitzen defenditzen nik uste eta aukera izango duela, ez? Partia aurrera ateatzeko, oraindik punturi sartu gabe, 3 minutu pasatxo, Obradoirok ez du oraindik laurden hontan puntu bat ere sartu eta bikain jarraitzen du, ez? Bere defentsako lana hori betetzen Bilbao Basket. Lankibil, Wisconsinekoari baloia legez kendu dio Raul Lopezek. Gorputza ez du izango, baina haze adimentsua den, baloia nondik nora harrapatu behar duen jakiterakoan. Eta dagoeneko 2-3 harrapatu ditu gaur. Eta bat, guztiz ikusgarria. Zilipurdika ibilitata guztiz. Hortxe da. Ara, ara. Nahi bezala. Eta mezua Batxinskiri, Mezua Batxinskiri. Argi eta garbi agian esan duen atzen dugu esan. Baina ez dugu. Bai. Gazteleraz eta hitz zakarren batekin ere. Baina bai. Oso arraroa da Raul Lopez horrela ikustea. Aurpegiratu egin dio Batxinskiri, eskua aurpegian jarri diola Lopezi eta, bueno, sartu duenez, erantzuna Alare. Ikaragarria izan da. Alare joan da Josean, irukori sartuta, ez da gizu, bufak ari zen Sito Alonsok, zela saitasun hartu duen buelta eman da. Ze, orain 13 puntuko aldea da markagailuan eta uste dute honekin garaitzeko bidea zabaldu egin zaiola Bilbao Basketik, okerra hondirik ezean. Bai, ala dirudi, ez? Eta badirudi Raul Lopezen egoera fisiko aldetikan oso ona dela, ez? Momentu enten, eta, bueno, zailtasun batzuk izan ditu. Denboraldien hasieratikan, baina gaur ikusten ari gera zoragarri. Partidua nola doan ikusita, beste gauza bat argi dago. Errotazio laburra Sito Alonsok, kontuan hartuta garaipenoknek izan dezaken saria, oso garrantzitsua izan nahi delako. Eta berriro arazoak erlojuarekin. Adar joka, Dabil. Inusenten egunean. Bai. Lankibil, Watzinski eta Kolom. Berriz ere lehengo gauza bera etorri da orain, baina Herbelek laguntza barestian Raul Lopez egin duen moduak. Baloiak eskuratzen jarraitzen du Bilbao Basketek eta puntuak lortu gabe jarraitzen du Obradoiro. Kolom, ez du gargi ikusi pasea, Handiusic, ez. Herbel hurbildu da, baina Triguero aurreratu zaio. Eta Trigueroren laugarren faltaz geroztik. Obradoiro zorabioan dabil. Pozas, Watzinski, Poloniarrak jaurti azken baten. Eta Poloniarra gaur da, jaurtitzailerik zehatzena, fidagarriena, Galiziarren gainean. 61 eta 51, azken txampan sartuko da Norgehiagok azken 5 minututan Laster. Bai, oraindik itxi beharrean partida, ez? Obradoirok ez du amore emango, jarraitzen ari da. Eta zentzudu jokatu beharko du Bilbao Basketek. Raul, Batxinski dorrean, Herbelen blokeoa, bote gehiegi, baloiarekin agortu zaio denbora. Bote horiek, eskuak ere agertu direlako, ezin aurrera jarraitu, bestela saskia txikituko zuen Latavius Williamsek. Todorovicek eta Williamsek aurkaria dute aurrean, Gaur, hartara ez dira puntuetan egeia agertu, baina euren lana beste bada. Pozas, erantzukizun hartuta, Alperrik, Herbelek ondo itxu du errebotea eta Iribar batekin. Baloia eman dio Kolomi. 10 puntuko aldearekin jarraitzen dugu, hemen Biribilan, urteko azken partida, Murgildu eta Bilbao Basket, kanpora zabaldu, Raulek. Ez, errebotea kargatu du berriro Herbelek, eta hor, aldaratzu ugari, eta azkenik falta. Bai, erreboteko zenbakiak orekatu egin dira pixka bat, ez? Bigarren zati honetan, baina esan behar dugu Bilbao Basketen defensa bikaina izan dela orain arte, eta 18 baloi galdu ditu. Bikaina gizon honen, mutil koskor honen partida. Izen, ez du aipatuko. Watzinski. Lankibil eta hortikan aurrera. Ez dut egitez ere egin, Ez, berriz ere
ondo zainduta, ez, kanpoko marra hori. Azken laurren honetan Bilbao Basketen alegin atzean, itzela da, txalogarria. 7-3 partziala. Eta dagoeneko 6 minutu joan zaizkigu. Esan dizugu Obradoirek etxetik kanpora nekez lortzen ditula 77 puntu eta gaur ez dut uste iritsiko denik. Nankibilek ezkerrez utzi du baloi hori. 8 puntuko aldea. Alex Mumbru daitu du Sito Alonso. Baina ez du jokatu laurden honetan. Ez, atxena merezi zuen. Aipatzekotan izan naiz eta bai, rintxe ditu du. Kapitaina. Buelta eman, ez dauka paserik hor. Batxinski iritsi, Janoko Paulo, Kolon dauka bere aurrean, taulara jokatu nahi zuen eta, bueno, Beneta esan dizut, Obradoirok 3. laurdenaren hasieran barkatu egin du, hori izango aukera, eta orain berriz desagertuta dago laurden honetan guztiz. Erbelen lan ere bikaina gaurko partidan, 4 errebote, 4 asistentzi eta 8 puntu. Saiatu da berriz Handiusiz, baina gauzak ez daizkio ondo irten. Bueno, ez du partida txarra jokatu, 10 puntu egia da, momentu batzuetan azkarri jokatu duela eta agian horrek zigortzen du. Bai, noski. Raul berriz kantxan, minutu bat eman dolkean eserita, Mumbru ere hortxe da, jaurtitza erabaki. Barruan zelakoan, ze hoiek izaten dira bomba pixudunak. Kupra. Freire. Trigueroak pase eman nahi zion Pumprali, ze hau jokaldia sarritan egiten du Obradoiro, baina ez dio Raul Lópezek utzi. Utxarta Montxo. 2014-2015 denboraldi honetan, esan da, 2014 honetan, Bilbao Basket gertu da urteko 15 garraipena lortzeko. Urtea orain arte horrela doa, 14 garaipen eta 19 porrotekin. Eta uste, zenbaki hauek, kontuan hartuta nola joan den urtean zenbat arazo goten, ona direla, We have to play. And in the offensive rebound, we have to go, but without foul. We don't want in offensive rebound without foul. I don't want them to go to the free throws without working. After missing or scoring, always focus in the things we have to work here. Okay? La primera en ataque. First, good defense here. Talking about our rules, switch if we need, and defensive rebound. En ataque, la primera aquí. 31. Errebotetan berriduta daude, errebotetan gabezia handia dauka aurtengo Obradoironek, nahiz eta jokalari aproposak badituen horretarako, eta Sito Alonsoren agindu argia utxarte honetan zera izan da. Erasoko errebotera jo behar dugu, baina ez ditzagun faltarik egin, hau da, ez ditzagun opariak eman. Azken baten, ze 2:40 geratzen da, eta oraindikan partidua ez du guztiz itxi Bilbao Basketek. Ez oraindikan asko gelditzen da, erasoaldi hau lortzen badu, kontuz oraindikan, Bueno, ala ere... Kamuz dabiltza, saskeri begira. Bigarren zatian, eskas xamarra ikusten ari gara Obradoiro, guztira, 17 puntu bakarrik sartu ditulako bigarren zati guztian orain arte. 5 puntu, daramatza azkeneko laurdenean eta horrek ematen dio aukera, lasaiago iristeko partidaren bukaerara Bilbao Basketik. 3. laurdenaren hasieran izan duen ataka, gaindituta daukate guztiz beltzezko gizonek. Dejan Todorovicek ere partidua, gaur. Bai, azpimarratzeko defensa bete du eta erasoan badakigu zenbateko kalitatea daukan, eta aukera daukan bakoitzean, beak bilatzen du, saskia. Batxinski, errebote ondo itxi dute berriro. Williamsi falta Nankibilek. Beraz, jartik eta libreen marra restu joko oraindik. Urrengoan. Bonusean sartu gabe dagolako
Rio Naturak Monbus. Izen luze hauek. Obradoiro. Abitzen. Isilik ze baloia zabalduko zuelakoan. Garbi ikusten ari ginen. Eta merezi zuen bai, jokalde honekin, Dejan Todorovic egindako lanak bere ordaina jasotzea. Saria injustu ere. Partidutik atera egin du Korbatxo eta bere lana hobetzen jarraitu du horla bukatzeraino, Bai, eta garaipena esku hartzen doka momentuetan, bederatzigarren garaipena nik uste lortuta daukala. Asko gertu bertzaio partida, Zito Alonsori eta hemen ikusten ari gara, erneatuta bere jokalariekin, Moncho Fernández. Jugamos como pecho 2, Alberto. Vale. Sigue, bloqueo aquí, si puedes tirar bien, si no, balón a pádel para atacar. Vale. Vale. Siguiente ataque, lo mismo con él, pero es así. Vale. Juanek zuzenduko di, baina zurrunbilo horretatik, Moncho Fernández zurrunbilo horretatik kanpo ezaltzegoen Alberto Korbatxo, Juan? Bai, ezagun alboratutan ez eta orain berriro kantxeratuko den. Ez zegoen ez egia san, aipatu duzue, orain arte, zela bere partidaik onena. Ikusiko dugu gaur ere hirukorik sartu gabe geratzen den, baina bai, eta nik ezagite behin baino gehiagotan somatu egin ditut alako jarrera pixkat ezkorrak, entrenatzailearen eta jokalariaren Korbatxoren artean. Azkeneko urtea du Santiagon eta ikusiko dugu berritzen dute. Gaur egun albistegiak gainean daukagu eta albistegiak bere orduan sartu behar du. Beraz, Leicester bat egingo dugu, partidu hau aldatu egingo dukatez eta ETV batetik ETV Laura pasako dugu. 76 eta 53. Korbatxok ezinean jarraitzen du. Korbatxo bigarrenez bukatuko du partida batean hirukoa sartu gabe. Dagoeneko katez aldatuta, hementxe ikusiko ditu azkeneko minutu eta 15 segundu hauek. Eta garrantzia handiko garaipena erdiesteko moduan eta bidean da Bilbao Basket Josean Aldalur. Horra, agurra. Etortzen balin bada, Zalantza bat oraindik badagolako airean. Isili, baina bere lana oso ondo betetzen du jokalari honek. Konpromesua. 8 errebote eta 6 puntu, dagoeneko. Esaten ari nintzen, garrantzia handiko garaipena lortzeko bidean direla beltzezko gizonak. Wachinski, beste hirukoa. Gaur honekin lau daramatza. Herbeli Txaloak. 9 garaipen nahiko izango dira kopara iristeko. Ikusteke dagoen dikan, ze emaitzak emango diran jardunaldian eta oraindikan epe laburrean, aste artean ere beste jardunaldi bat izango da eta oraindikan auskalo ze gertatuko den, baina ikusita nola jokatzen ari den Bilbao Basket nik uste dut oraindikan aukera izango dela beste garaipen bat. Bueno, hemen dago beste irudi bat. Azken partidua jokatu aldu Latavius Williamsek, beak aitortu du baietz aste barruan, baina oraindikan badago aukera txiki bat iritziz aldatzeko. Nik uste dut hau ikusita badoala, Bai. Keinoa esanguratxoa izan da, Sitorena. Baina ere partida heldi, badiru, pabillo, Alex Mumbrú jortik eta libreak jortitze, baina pabillo osoa, Latavius Williamsekin, berak ere txaloiek eskertu egin ditu, itzure egin ditu armailetara. Eta bai, badirudi batzuen agur zantzua. Bai. Bere kontratuan klausula bat zeukan, hilaren bukaeran bataldez aldatzeko eta eskaintza hobea jaso du eta 2 urtekoa gainera, geratzen den denboraldirako Turtelekonen jokatu eta hurrengo urtean ere bai, eta diru gehiago kobratuta, jakina, eta zifra horietara gaur egun Bilbao Basket ezin da iritsi. Marko Todorovic, bere falta. Eta Korbatxo bere kabuz jarraitzen du, gaur gutxi implikatu da, taldeko jokoan. Olentzero ez dio paro ikutzi, Olentzero euskaldunak. Badirudi, jortitzaile batek behar dituela, baloiak eta puntuak sartzea, baina gaur partidaren hasieratik desagertuta ikusi dugu, Dejan Todorovicen lana bikaina izan delako. Markaketa ere alakosi izan da, zorrotza eta ona.
Bereziki Dejan Todorovicek egindako lana azpimarratu beharra dago. Minutu asko bigarren zati honetan bi antolatzaiekin jokatzea erabaki du Sito Alonsok eta guztiz asmatu du, sistema horrekin. Ze Montxo Fernandezek ez dio erantzun berdin, baina ez 3. laurdenen ez da 4. honetan ere. Kolo, Freire atzean utzi, ez da iritsiko Munbru, bai, iritsi be, baina ez izkirtera eta amaitu da. Denbora agortu da. Pozi dira bilbotarrak, pozarren beltzezko gizonak. Eta Raul López badoa kanpora, Sito Alonso ere, hori nahi zuen, jendearen onespena, txaloak jasotzea Raul Lópezek. Ari eskerrak irauli du markagailua, atakan murgilduta zegoenean Bilbao Basket. 3. laurdenaren hasierako minutu horietan. Beste aldaketa bat, gezurra dirudi, baina hausake partida batean bezala, eta hausa ez zaitzan, Todorovicek txaloa jaso ditzan, baizik eta aldaketa bat egin duelako Montxok eta erantzun egin nahi izan duelako Sitok. Bianoko Paulok izan duen aukera uraz geroztik. Bigarren hutsa egitera iritsi da. Partidua hortxe, bukaera, denboraliko 9. garaipena urteko azken partida hemen Miribilan. Garaipen itzela, garrantzia handia izan dezakena, ze kopan sartuta espalin badago, ia Las Palmasen da Bilbao Basket gaurko partida irabazita. 70 eta 58. Kezkatuta ginen bigarren laurdena ikusi eta gero, baina ez da errepikatu zorionez bigarren laurdeneko kontu hori eta honen bestez garaile Bilbao Basket. Bai, hor larrialdi txiki bat pasatu bigarren laurdenean, baino ikusita gainaz nola murgildu dan partidan Bilbao Basket bigarren zatian pikak jokatu du eta txalotzeko defensa bete du, partida guztian zehar Sito Alonsoren taldea. Horre bilduta daude Bilbao Basketeko jokalariak garaipena ospatu, era berean Latavius Williamsi agur esateko, naiz eta oraindik etzi beste partida bai jokatu beharko duen, ze 48 ordu barru, 14. jardunaldia etorriko da, eta Bilbao Basketek Tenerifera egin beharko du. Juan, nahi zunean aurrera. Alboan Raúl López Zacat. Bueno, felicidades Raúl por esta victoria y por esta temporada en casa que está siendo espectacular con la afición volcada. Sin embargo, el partido ha sido duro, ¿no? Sí, un poquito en función al acierto que habéis tenido con el triple donde lo habéis sacado adelante. Bueno, es un equipo que te pone al límite, ¿no? Tácticamente tienes que estar muy bien preparado porque son capaces de defenderte de muchas maneras distintas y eso hace que sea un partido muy difícil de jugar, ¿no? Estamos contentos porque defensivamente hemos estado al nivel que queríamos y luego cuando los tiros han entrado pues nos hemos podido ir en el marcador. Hasta ahora, bueno, sobre todo a vuestro entrenador, a Sito Alonso, no le hace mucha gracia hablar de las posibilidades de la Copa, pero es un hecho de que con 9 victorias, otros años sí se han metido equipos y este año lo tenéis prácticamente en la mano. Ya te digo que ahora mismo lo que nos preocupa es mejorar, ¿no? Somos conscientes de que tenemos potencial, de que somos un buen equipo, pero cuando jugamos al 100% y sin cometer errores. Lo importante tiene que ser esto, seguir mejorando. Y si el premio al final de la primera vuelta es la Copa del Rey, pues estaremos muy contentos, pero el principio es mejorar. Vale, muchísimas gracias y buena suerte para el resto de partidos. Entzun duzu Raúl López, eurek bakarrik kantxan egiten dutenari begiratzen diotela, eta gero basariak baldin badatoz, esaterako Erregekopan sartzea, sailkatzea, ongi etorriak, baina eurek bakarrik kantxan egiten dutela, horri begiratu nahi diotela. Mago hitza erabiltzen dugu Raúl Lópezen lana jarduna aipatzerakoan eta dudarik gabe magoa da zen magia erakutsi digu urteko azken partia honetan hemen Miribilan, Josean? Jokaldi apartak ikusteko aukera izan dugu, gaurko partidan Bilbao Basketen lana borobila izan delako eta aipatu behar dugu, ados nago Raúl Lópezekin, taldearen defensa zoragarri izan dela eta horrek eman dio aukera, ez bakarrik hirukoak sartzea, baizik taldeko defensa. Bueno, denboraldiaren bukaera honetan, edo urteko azken jardunaldi honetan, esan barra dago Euskal taldentzat gauzak ezin hobeto hasi direla, atzo GBZ irabazi egin zuen ustekabean Valentziaren aurka, gaur Bilbao Basketik irabazi eta ia kopan sartuta dago, eta arratsaldean Laboral Kutxa Baskoniak irabaziko balu, lehen aldiz jardunaldia borobila litzateke, Bai, ikusita ze gertatu zen, azkeneko jardunaldian, porrot guztiak Euskal Saskibaloiarentzat, baino gaurko jardunaldian ea hori gertatzen den eta aurrera ateatzen duen Laboral Kutxak ere bere partida. Urteko azken partida izan da hemen Miribilan, baina horrek ez du izan nahi
Saskibaloiko jarduna bukatu denik Bilbao Basket eta gainetiko talentzat, izan ere beste jardunaldi bat oraindikan badago jokatzeko etzi. Tenerifen jokatuko dute eta neurketa hori zuzenean ikusiko duzue ETB lauan, berandu xamar hasita, gaueko 10 eta 4 hasita. Besterik ez Bilbotik, ondo izan.